nekatuetan arreta jarretan nuela konturatu eta alemanak dira, esan zidan belarrira etxeko jabeak. Txarren sasoian alemanak ziren Errusiako armadako ofizial gehienak. Estatuko karguetatik asko alemanen eskuetan zeuden garai hartan, eta zientzialariak ere Alemaniatik etorri ziren gehienak. Hori iraultza iritsi zen arte, argitu zuen keinu triste batekin. Iraultzaren eta kapitainen kontu horri buruz mintzatu zitzaidan gizona, herriko konposantura bidean. Kanpotarrek uste dute iraultza sozialista izan zela gure herrian ere, baina benetan Errusiaren konkista baino ezen izan. Hor ondoko baso ilun haietara joaten ziren babesa hartzera desidenteak. Urteak eta urteak igaro zituzten batzuek basoetan bizitzen. Handik atera gabe, gero bide bazterretik belarren bat hartu eta probatzeko eman zidan jatekoa zera esanez. Kasmuko hilerri txikia itsas ertzeko hilerri horietako bat da. Egurrezkoa du, eliza zuriz pintatuta eta ohorezko hezi baten barruan daude hilarriak. Egun haietako aurkikuntzarik handiena hilerri hartan bertan egin nuen. Ordura arte ikusita jabeko zerbait egoki zitzaidan bertan. Gizonak hilerrietako izenei begiratzeko esan zigun, bi izen agertzen ziren gehienetan. Abizen bakar batekin, hilerrietan zenar emazteen izenak zetozen. Jaso Olive 1955-tik 1959-ra. Ili Elife 1958.